Arratxaldeon berriozale, Durangon ikusten duzue, atzean lasterketan jende asko, gaur arratxaldean Durangon, ostiran arratxaldea da, eguzki paregabea daukagu, ikusi dezakezunez, eta familia asko eta asko ari gara korrikan ikusten, gurasoak bere semeala bekin, adineko jendeare bai, errepide bazterrean txalokan, giro paregabea Durangon. Gaur Bizkaian gabiltza, Bazkalondo honetan, gesteak beste Basauritik pasatu gara, Galdakaotik ere pasatu gara, Arrigarriagatik ere bai, ostirala, eguraldi bikaina, jende asko ikusi dugu errepide bazterrean, goizean Araba eta Bizkaia artean ibili gara, besteak beste Amurrion, Laurion, herri txikiagoetan ere bai, eta denetan ere oso harrera ona jaso du korrikak. Azken bigarren eguna gainditzera goaz, orain pixkana korrika hemen Durangotik Gipuzko aldera abiatuko da, Eibarren izako da 11:15 gutxi aldera, eta hortik Debabarrenetik barena, Goierrira egingo du goizaldean, Tolosaldean ere sartu izan bat egingo du, Larraiztik pasako da 28 urtean lehenbiziko aldiz, eta bihar goizean ere hortxe jarraituko du Gipuzkoan. Ondoren Arabara hartuko du eta handik aurrera Iruñerako bidean antzi izango da 12 erdietan igandean azken mezu hori irakurtzeko asmoz. Izango duzu gure berri bihar ere.